Haupa, arratsaldeon, astelenita izena ala du egunak, astelena ere haundi xamarra izango dute askok, horri nauteritan ibili direnek, baina ez da hori gure gaurko hitza izango, gure gaurko hitza iraun izango delako. Halaxe entzun da, iraungitze da eta etorriko zaizue burura, ez da, produktu batek edo bere azkena noiz duen, noiz arte kontsumi dezakegun, baina irautea ez da bukatzea, ez da etxitzea, ez. Hemen jarraitzen dugula aldarrikatzeko modu bat da. Hori aldarrikatzen dute gure gaurko gonbidatuek. Izan ere borroka batzuk badira, sekulan bukatu ez direnak, ez da, edo ustez bukatu zituzten, gaurko egunez duela 20 urte egunkaria ere itxi zutelako, baina gero egunero etorri zen eta eguneroren ostean berria. Alegia, proiektu harrek behintzat iraun zuela izena aldatuta ere. Eta garai bateko ofizioek ere irauten dute. Ze ofizio bat bada ere ipuin kontalariarena. Kontatu eta beti bada zer kontatu. Batzuk badira klasikoak, haiek berritu behar dira, eta egun ere bestelakorik kontatu beharko da segurazki. Horixe gaurkorako prestatu dizuegun menua. Aurrena musika kontuak Oki di Farfalla taldearekin. Gerora berriz, kilometroakek antolatutako aste berezi baten gainekoak kontatuko dizkizuegu, esan bezala egunkariaren itxierarekin bat eginez, astebete tematikoa prestatu duelako horeretako ikastolak eta horren berri ere izango dugu. Eta azkenik, ipuinek ez dakit beti happy end edo amaiera zoriontsu bat beharrote duten, baina gorko saioari amaiera ipuinak berak emango dio, gurean izango dugulako Iñaki Carretero. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei beheko marra EITB eta postontzira idatzi nahi izatera, itzokei abildua eitb.eus. Eta irautea zari garen honetan, irautea bizirautea ere izan daiteke. Eta horregatik, gaurko atarikoa borobiltzeko ze kantu aukeratuko dugun, Iruñara egingo dugu. Maravillas Social Club. Garai batean, hainbat talde elkartu ziren, Maravillasen aldarrikapena egiteko, eta izenburu horixe bera jarri zioten abestiari, biziraun. Berreskuratzen Bai, izen berezia, xelebrea du, baina eta zer, no me pises que llevo chanclas taldeak are itxusiagoa eta zatarragoa zuen eta inorketzuen ezer esan, beraz horren gainikorik guk bada ezpadere, ez dugu aipatuko ze gaur, Oki di Farfalla taldea hitz egitera etorri zaizkigu, taldearen arima eta sortzaile diren, batetik Miren Aranguren, arratsaldeon Miren. Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik, eta Odei Esteban, bestetik. Eskerrik asko ere etortzeagatik. Esan dugu, iraun, horixe duzue azkeneko diska, eta azala, oraintxe ikusiko duguna, hori ere zuek zerorrek egindakoa. Horrek zer esan nahi du, bien artean egiten duzuela dena, ez? Orain ikusiko dugu prozesua, baina azala ere bai. Eta pixka bat beldurtu gara azala ikusita, zezuen kantu bat bada Sanatorium izenekoa. Halako itxura hartu diogu sukalde horri, argazkia zurea Odei, eta maketazio berriz zurea, ez da, Miren? Bueno, bion arten ingenu, baina bereziki bea izaten da artista lan hau ekiten. Bidai bateko argazkia da, bueno, badakizu, bidaiatzea gustoko dela. Eta hau Besansoneko etxe baten atea genuen, bueno, ateazun argazki bada, sekulako sukaldea zan, bueno, nik behintzat nire etxean nahiko nuken hoietako bat, oso ondo zaindu gintuzten, eta bueno, iruditu zitzaigun sukaldeak badakala irautearekin
harreman handia eta horregatik aukeratu Bai, genuen. zezuk esan duzu, Miren, bidaiatzea gustatzen zaizuela, bakarren batek esango du musikaren bidez, musika bat edo abesti bat entzuten dugunean, askotan arek bidaiarazi egiten digutela, baina zuek berriz pentsatu zenuten, ze aitzaki bila dezakegu munduan barrena ibiltzeko. Talde bat sortuko dugu, eta alaxe ez da, 2013an elkartu zineten eta proiektu hau abiatu zenuten. Bai, alaxe hasi ginen, hasiera baten akustikoan, baina, segitun errotara jo genuen eta taldea osatu genuen, taldean lan egitea gustatzen zaigu, oso aspalditik. Eta bai, aitzaki bat izan zen, batetik sortzeko eta prozesu horrei toki bat emateko gure bizitzetan, bereziki akaso nerian, odeiek bazitun igual beste proiektu musikal batzuk, baina gero ere, bidaiatzeko eta kanpotik inspiratzeko ere niretzat oso aberasgarria da. Ze bidaiatzeko modu asko egon daiteke, ez da, odei, bat bada turismoa egitea, eta hori ere zilegia oso, baina beste modu bat bidaiatzearena bada, bertara joan, bertako musika ezagutu, gure ezagutzera eman, anere sareak josi. Bai, guretzako izan da, bidaiatzeko oso modu oso aberasgarria, ezagutzen deulako zuzenean bertako jendean etxea eramate gaituzte lota, orduan gauzak oso gertutik egia da, juten gehan hiriburu herri edo toki bakoitzen oso denbora gutxi egoten gehala, orduan hori da igual alde txarra, baino lagunak egiten dituzunak eta oso harremanak oso lotuak izaten dira, orduan gero bada aitzakia itzultzeko edo haiek etortzeko eta harreman horiek. Eta hori destinu epikoak direnik, ze zuen aurreko diskari zen hori jarri zenioten, eta, karo, badakigu 2019 urtea zen, eta destinu epikoa erdibidean geratu zen, ditxosozko pandemia ere hortxe gurutzatu zitzaigulako, eta ura aurkezteko ere bira oraingoan txikixagoa geratu zitzaizuela, ez, Miren? Bai, egia esan ahaztu zaitia hori, oso urte oparoa pasa izan da 2022, diskoa aurkeztu genula justu urte bete indu oraintxe, uste otsaiak 17an izan zala, eta ahaztuta dakat, egia esan, nik uste tolako zea traumatiko saiatzen garela ahaztite ditugu, bai. Izan ere, nolabaiteko sorpresatxo txarra, gehienok bezala eraman zenuten ez da odei, baina gero etenaldi hori baliatu zenuten hain zuzen ere, diska hau bera prestatzeko, ez? Eta horrela, 2020 eta 2021 pixka eta hau prestatzen. Bai, eta hasieran dena gelditu behar horrek, ondo hartu genuen zerbait izan zen, gure bizitzako erritmoak azkarregiak eta biziegiak izaten dialako, eta garai hortan hartu izan genuen oso musika eskaini ahal izan genion denbora desente, batetikan kantuak sortzeko iraundiskoako, eta bestetik bizilagunei egunero balkoian kantuak jotzen genizkielako, orduan, musika izan ziren, auzokoak musikariak izatearekin, zen nolait ere orduan gehienak erietxe edo joan ginen, eta zuek berriz sanatoriumera, ez? Orain ere ikusten ari garen bideoklipean ere, sanatorioa normalean, ez, Miren, ero, zoro dagoenarekin edo lotzen dugulako, eta hor ikusten zaizu ezuei ere, kamerari begira, ez? Hortxe, lotxak eta galduta, eta, venga, libre. Bai, niretzat ero izateak badu askatasunarekin ere harremana, eta hori aldarrikatu nahi izan genuen bideokliparekin, eta sanatoriuman ideia edo sanatorioaren ideia pixkate, guretzat gu osatzen gaituzten gauzekin, ez? Eta dala, gure kasuan musika, lagunekin elkartzea, bidaiatzea eta gauza berriak ezagutzea. Diska hau prestatzea bera bihurtuko zen nolait ere medizina, ez da? Lehen esan dugun bezala norbera etxean buruakin makur egon beharrean, ez? Bai, dudik gabe, eta gogoratzen naiz, prozesu horretan ere taldea birrosatu genuen, hasi ginen jotzen Mallorcako lagun batzukin, Juan Mirekin eta Larrirekin, eta gero grabazioa ere, Garat estudioetan ingenun, eta hori bai izan zala gure sanatorioa. Area joan ginen 7 egun, nahiko makale iritsi ginen guztiak, eta... Baina, Kaki Arkarazo doktoreak ondo zaindu zintuzten, ez? Ondo osatu zintuzten. Bai, Kakik eta bere txakurrek, eta, mendiak eta inguru zoragarria daua, eta atea ginen danok txute handiakin, eta nik uste horren emaitza izan dela urte oparoa. Gainera, grabazio berezia izan zen, ez da? Zuzenean, analogikoan aritu zineten, ez? Molde berri hortan. Guretzako lehenengo aldia izan zen, analogikoan grabatu genula, eta oso esperientzi polita izan zen. Kakik beak proposatu zuen, ikusita diskan iraupena,
Eta oso gustu egia esan guretzako esperientzi polita, divertigarria eta esan bezala normalian grabaketa egite ditugunean jarraitzen dugu lanera jun, lanetik ateratakoan grabaketara jun. Kasu honetan nahi genuen esperientzi hori bizi osorik hortara, beste burua beste nunbait izan gabe. Eta horrek asko eman zion, nik uste, bizipen nahi edo prozesu nahi. Oain ez dakit adinagatik edo zer, emaitza baino gehiago prozesuaz gozatzen nahi dugu zentratu, ze konturatu geha nahi gabe azte gela emaitzak bilatzen eta prozesua astu itzaz egula. Eta nahi geha pixkatu hortan prozesuak disfrutatzen. Kantuan ere horregatik alaxi diozu ez da ezina ekinez egina, eta orduan zuentzat ezinezkorik ez dagoela, behin ekinezkero lortuko dela. Hori da, eta bintzat ekite hortan ondo pasa eta gozatzea, ze gero behin emaitza izan dagoen zer etorriko dagoen ez dakizu, eta orduan bintzat dakazuna da momentu hori bizi. Bai, izan ere argi dago, gogorxagoa ere atera zaizuela, ez da lan hau miren, ez, aurrekoen aldean eta ez dakit, punketik ere gertuxagote dagoen edo estilo gogorxagoan. Bai, esango nuke baiet, igual akumulatu genulako haserre o amorru bat o zerbait eta askatzekoa. Gero ere, hortik edate deu gehien bat edo asko eta kaso aurreko diskatan gelditu ginen zerbait lasaiagoan, ambientalagoan, eta oraingoan, nik uste taldekide berriek ere norabide horretan ekarpena ingo zuela. Oaintxe ikuste dugu horre Juanmi guretzat artista handi bada, gitarrista handi bat, eta esate du bezala beti ez, odoretan roka daka, eta azkenean hori ere igarri da. Gaztea beratxe ere aportazio hori, ez da, zezuena bada oso talde mestizoa edo internazionala esango genuke, ez? Zarautz ingurua, Nafarroa, gero Mallorca, Kanadako aportazioak ere badituzue, ez? Horrek ere igerriko da hori, ez? Gero zuen emaitzean, jende iturri desberdinetatik edandakoa, ez? Toki desberdinetan ibilitakoa. Bai, pentsatzen dut baiet, guk egiten dugu hori lagunak elkartzeko helburuarekin, baina bai, azkenean musikan eta gero zuzenekotara eramaten dugune proposamen hortan, bai, mestitzaje hori igarrikoa. Horrek entxeguak eta zaildu egingo ditu, ez? Eta orduan, baino bestela, bintzat, batera eta bestera ibili behar duzuenean, toki batetik edo bestera, helmuga berdinera iritsi daiteke berdin. Mallorcatik, Zarautzetik edo Pekindik, ez? Hori da, eta pena da, falta motatzen dugu asteroen saiatze hori eta lagunekin elkartze hori, baina, bintzat honi esker, lagun hauekin inoiz baina harreman gehiago dakau, eta abentura pila bizitugu elkarrekin. Orduan bai, hori oso gustago gaude. Aitzaki eguna da guretzako, miresten dugu jende pila bat gurekin ikusten ari gara ez da irudietan, Bonberenean egin dituzuela bideoetako asko, ze Bonberenea ekintzak ekin atera duzue diska ere, ez? Eta hori ere ez da kasualidade bitxa izango, ez? Miren? Ez, egia da, urteak direla, harremana dakagula Bonberoko familia guztiakin. Iaz ere aukera eman ziguten haiekin ateratzeko diska, eta guretzat aukera oso polita izan zen, askotan ez dakito, behintzat guk sentitu degulako, gu bezalako talde bat, etzean bate gaztia eta ibilbide txo bat inda edo behintzat urte batzuk pasatakoan, komunidade bat edo inguru bat sortzea ez da hain erresa, badaude eta guk topatu ditugu bai hemen eta baita kanpoan ere bereziki do it yourself estena horretan mugitzen dana edo pixkatea ez dana esango dugu estena komertzialenean mugitzen eta guretzat zentzu horretan Bonberokin ateatzea izan zen komunidade hori ere biltzeko edo topatzeko modu bat, bertan argitaratzen duten beste taldeekin hartu emana izateko, haiekin jotzeko, haiekin elkartzeko, eta bai zentzu horretan oso pozik. Sagarrerre, ardo gorri, entzuten ari gara, ez? Eta bertan letrak dio, 3 zerora badirela sekretupean, zerora itxurarik ez dizugu ikusten, hori ere egia da. Zorionez ez dakat. Zorionez ez dakatu, eta zuzer horri gainera ezagutzen zaitugu beste foro batzutan ere ibilia zarelako, feminismo kontuetan, ez? Ikusi izan zaitugu, agerraldi publikoetan eta ere aurpegia eman behar izan duzula. Musika munduan ere, eta batez ere gainera alako estiloan, ez da gitain ohituta gauden aurrean emakumea ikustean, ez? Eta gehien bat gizonak edo etortze dizkigulako burura, talde gehientsuenak eta, baina horre ere bada, ez da, borroka bat egin beharra, ez? Pixkanak alin izan dugun bezala, ezina ekin ez egina, horre ere ekin beharra dagoela, ez? Bai, nik uste dut
bueno, egoera aldatu dela, aldarazi deula, esango nuke, ze asko kostatzen da aurrera pausua ematea, baina askoz gehiago kostatzen da atzera pausua ematea, eta hori uste gizonei askoz gehiago kostatzen zaizuela. Ordune, bueno, uste eta azkeneko urtetan ez ikusten ari gehala emakume musikari asko, bai kantuan, baina baita zorionez ere instrumentuak jotzen, taldeak emakumez osatutakoak, osoituta gaude gure iruditerian gizonezkoen talde bat da zerbait oso arrunta eta emakumezkoa nahi ikusten degunean zerbait exotiko, berezia bezala ikusten dugu, eta zorionez hor ibilbide bat indegu, naiz eta asko gelditzen dan, ni hasiko nintzateke igual hori, erreferentzia horiek lantzeko premilarekin, zein dian gure referente musikalak, zein musikari gustatzen zaizkigune ikusten eta hor toki bat iten emakumek egiten duten musika. Eta horretik garrantzitsua dela ere, zu bezalakoak ere hor ikustea, gaur egun gaztetxo batek pentsatzen ari bada, behar bada musika munduan ari nahi duela, ikusten badu hor bidea aurratu duzuen batzuk ere bazaudetela, horrek beti ere animatuko duela, ez? Da nik uste garrantzitsua dela ikustea, holtza batera iotzeko ez dezula izan behar ez diba bat, ez dakitze motatako musikari ez, niretzat hori bai izan darik eta, hausart batez izan gabe ez dakitze motatako supermusikaria, pixka lotxaken du eta hilo eta gustatzen zaizun hori egitea. Eta itxurakeriak ere alde batera utzi behar direla, ze beste kantu batuetan, danak zimelduko gara aipatzen duzun bezala, itxurakeriak eta alde batera utzi eta guazen muinera, ez? Bai, pixka bat, naturalidade hortatik edo zintzotasun hortatik, bai. Esan dugu lehen, odei, gogortxua atera dela diska, baina tartean badira besti batzuk, behar bada melodiko xagoak edo direnak, iraganik gabe, da horietako bat, behar bada lasaixeagoa dana, orain ere ikusita entzungo duguna, eta horrela dio ez, iraganik gabe etorri naiz, aztarnarik gabe jaio berriaren antzera. Baina esan du lehen Mirenek, batzuk iragan bat baduzue eta zuk zer horrek ere, ez dakit, amorante desente zote dituzun, ze aurreko baten hemen ere izan zinen, bazka taldearekin, ez? Nola moldatzen da bat, hainbeste proiektu, hainbeste talde desberdin izan da, batekin eta besteakin eta non aritu behar duen eta? Gero eta zailago, 20 urte genuzkanian erresa zan eta lehentasun guztia hoxe uraxe genuen, eta gaur egun gero eta zailago, bizitzan gauza asko ditugulako, baina ilusioz batez ere talde guztiekin itein dugun gauza oso gustuko ditugulako, guk erabakitzen dugu antolatzen ditugun nahi ditugun neurrian edo alditugun neurrian, nahi baino gehiago azken aldian, eta oso gustu egia esan batek ematen ez dizuna bestiak ematen dizu eta osatzen dira azkenien zea guztiak, eskaintza guztiak. Izan ere iragan hortan, eta argi dagoena da, musikan aritzen zaretela, musika sortzen, musika jotzen, musika abesten, antolatzaile lanetan ere ibiltzen zarete, eta horregatik furgonetara igotzen zaretenean, gaur gurean kabitu ezten furgoneta handi xamarra izango da nunbait, altura eta ere handi xamarra izango du, baina furgoneta horretan esan dugu, Europan barrena, 4-5 bat bira egin dituzue, beste herrialdeak ere ezagutu dituzue, eta bertan, batetik gure ezagutzera eman bai, baina hangoa jaso ere bai. Eta orduan, propio aukeratzen duzue destinoaren orduan zuen musika interes horien arabera, edo ja lehendik sare horiek, lehen aipatu ditugun sare horiek probestuta ara batea erabakitzen. Nik uste gehiago lagunek, nundazkaun lagunak, aretara, beti saiatzen gara toki berriak ezagutzen, lagun berriak egiteko, baina egia da ez dela erresa kontaktu denak mantentzia eta beti antolatzen dabiltzan jende guzti horrekin kontaktu enotia ez da erresa. Orduan, guk urtien poderioz ja lagun asko ditugu, batzuk oso fidelak, eta ja kontzertu antolatzen ari ez dian arren, guri laguntza ditute esku bautatzen dute, orduan, gure bira hauek izaten dira itzaki bat haiek bisitatzeko eta berriak ezagutzeko baino bai. Eta publikoa gerturatzen dena, Miren, ze gorputzaldiarekin joaten da, ze askotan ematen du guri ere, hemen segureski gertatzen zaigu, eta nere gertatuko da, ezagutzen ez duzun talde batekin edo behar bada pereza, ez? Bagoazela, ni alako taldearen zalea naiz, eta haren kontzertutara itxu-itxuan, baina gero behar bada ondoan izango dut kontzertu bat ura bezainona, baina ezagutzen ez ditudanez, ez? Alakorik ere bai, edo uste duzuean behar bada burua eta zabalik edo beste mentalidad badutela eta badutela beste rezeptibidade bat. Ez dakite ezberdintasunik da ez naiz ausartzen esatera Euskal Herria edo beste herrialde batzuk diferenteak dian hortan, baina bai esango nuke gu normalean pelikula bat ikustea jute gehala pelikula hori ezagutzen ez degulako.
ez? Eta nahi degulako zerbait berria jaso eta musikarekin hori askoz gehiago kostatzen zaigu, ez? Talde berri baten aurrean, zuk esaten dezuna, pereza pixka bat ematen digu eta zaletasunan alde iten dugu normalean, ez? Bueno, jende asko egongo da berrikuntzetara jotzen duna, baina, bueno, uste ohituraz hori iten deguna. Nik bai esango nuke, bueno, ez dakit odeia dozengoan edo ez, baina bai Alemanian eta bai Suitzan, Holandan aurten ere ibiligea oso ohituta daudela talde berri asko jasotzera, ez? Eta horren ondorioz, ohitura handia dakaela talde txiki berri asko entzutera. Etortzen dianean, nik bai somatzen dut askoz zaletasun edo ohitura handiagoa dakaela diskak erosteko. Askoz diskoa gehiago saltzen ditugu kanpoan Euskal Herrian baino, eta horrek bai atentzioa, nahi behintzat atentzioa deitu zidan, baita kamisetak ere, alegia talde txikiak babesteko joera handia da, eta ez zaie kostatzen ordaintzea edo borondatea pasatzen bada edo txapela pasatzen bada ere oso kapazadia 20 euro botatzeko eta lasai gelditzeko, ez? Eta hemen, nik ez botatzen ditugu pare bat euro. Bai. Alba da gaina izkin egiten dugu, ondoan egon ez bagina bezala, eta... Bai, orduan hor bai ikusten dut, alde pixka da hola. Iz esan dugu diska saltzea zari garela, gaur egun zalantza hori ere izaten dute musikari askok, ez? Diska formatu fisikoan ere atera berrote den, edo ez, edo digitalean konsumitzen ote dugun guztia, iraun lanarekin ari gara gaur, 7 kantu, eta hori zuek ere alaxe atera duzu LP-an eta CD-an, eta salmentan, Durangon ere bertan izan zineten, ez da? Ongi joan zen? Bai, guk ere badakau eztabaida hori. Batez ere, gu oso vinilo zalia gara eta vinilo ateatzen dugu, viniloan ateatzean, esatezu, CD-an ere ateako du, gauzak fizikoan izatean oso zalia gelako, baina gero eta eztabaida handiago badakau, ia hurrengoak intzerrengo den, vinilo ere asko garestitu da, prozesuak asko luzatu dira epealdetikan, fabrikatzen tardatzen dena. Orduan, lehenengo aldiz aikea nahiko serio planteatzen igual hurrengoa gaztiak bezala digitalki soilik ateako deula. Demorarekin zuek gaztetzen, ez? Ondo dago. Deren behin eta berez esan duzu eztabaidatzearena, ze eztabaidatzen duzu furgonetan eta inbeste denbora furgonetan ematearekin, ze badirudi irudi bat dela, ez, rockeroena eta askotan esan molde bat ere badela, ez, furgonetan zuenean gainera benetakoa da. Bai, ordu asko pasatzen dira eta ordu horiek bete behar dira. Orduan, eztabaidak, ondo eraman ezkeo zaliaga, eztabaidatzean zaliaga. Eta eztabaidan nagusitzen da, mire. Noski. Ez. Hori beste erronka bat daukaguna. Ez dugu asko eztabaidatu egia esan. Holta berreskuratu baldin badugu emakumeentzat, behar badagoen eztabaiden gunea ere horre, azkeneko hitza emakumeentzat behar duela. Haserretzeko eskubidea ere badakauta. Bai, ze haserre hortatik, zuek bizi iraunten ari zaretela aldarrikatzen duzue, nik atarikoan esan dudan bezala, iraunek pentsa dezakelako, hor mantentzen gara, baina hori baino gehiago da aldarrikatzea, hemen segitzen dugula, ez? Bai, guretzat ala da, edo, behintzat esan nahi hori eman nahi genion diskan, irautean eretzat gaur egun oso ekintza desobedientea izan daitekelako, ez? Oso ziurgabe bizigea, etorkizuna oso ezegonkorra da, eta eote hutsa batzutan bai bilakatzen da ekintza potente bat. Orduan, horrekin lotu nahi genuen. Iruditzen zaigula batzutan seguridadea saldu behar dugula, hartara indartsuago garela emango duela, baina zuek diska honetan egiten duzuen bezala, zalantza horiez hitz egiteak eta ere ez duela ezer txarrik, ez? Eta horrek ez gaituela ahulago egiten aldrebes, ez? Osatuago egiten gaituela. Nik uste eta euskortasuna aitortzetik indartsuago egiteela. Ez da mezu txarra bukatzeko, ze denbora gainera datorkigu, eta kasualidadea, izenaren gainean galdetzeko tarterik ez zait geratuko, beraz, beste batean etorri beharko duzue, ze gaur izen erinenik bintzat ez dugu argituko. Miren, Odei, eskerrik asko, Oki di Farfalla, izenarekin gera zaitezte, eta zer den jakin nahi baduzue, oberena duzue, diska erosi edo kontzertu batera gerturatu, eta han behar bada kontzertuaren ostean argituko dizuet eta. Eutxi horri, bikote? Ni esker.
derecho y no poderes como no tener derecho. Todo el mundo tiene derecho al bienestar, sí, y todo el mundo tiene derecho a edificar en la luna, pero ¿podemos? No. Pues entonces es como si no tuviéramos derecho. A ver, se pueda o no se pueda, el derecho es el mismo. No, Escuchad, tenemos que concretar el mito. Esan dizuegu ez da, antzerkia zari garela, bazen antzeslan bat, Sisiforen paperak, eder askoa, egunkariaren itxiera zari zen hori, eta gaur egutegiak horixe gogorazi digu ez da, eta seguru nago gainera, gehien txuenok ariketa hori egin duzuela goizean, gaur 20 urte non negoen, eta gehienak ere akordatuko zineten, ez da? Albistelatza etorri zen, Guardia Zibilak, noski, epaile baten aginduari erantzunez, egunkaria ixtera zuelako, eta hori sekulako maiukada izan zen gehien txuen ontzat. Horregatik, 20 urte atzera egin eta egun haietako gertakizunak gogoratu nahi izan ditugu. 2003ko otsailaren 20a, Andoain, Gipuzkoa, egunkariaren egoitza, goizaldeko 4:00. Guardia Zibilak inguru guztia hartu du. Egoitzan sartu, dokumentazioa eta ordenagailua konfiskatu eta erredakzioa itxi dute Auzitegi Nazionaleko Juan del Olmo epaileak aginduta. Egunkariaren 10 arduradun atxilotu dituzte gainera. Egun argitzearekin batera komunikabideetan dago albistea. Radio Euskadi. 10 detenidos las delegaciones del periódico Egunkaria. Albisteak danbateko handia sortu du. Guardia Zibila oraindik bertan dela 100 pertsona elkartu dira egunkariaren egoitzan. Euskal kultura kriminalizatzeko saio garbi badela. Arrazoia gure alde daukagun ezkero etorkizunean buelta emango digula egoera honi. Jende guztia zaku berean sartzea eta zer nahi esan ahal izatea. Etarekin lotura zuelakoan itxi zuten egunkaria, talde armatuak berak sortu, zuzendu eta finantziatu zuela zioen Del Olmo epailearen erabakiak. Nahi zuten eta altzuten, eta egin intzuten. Guk edo zer gauza aituko pres gaude. Ta nola zuzen sinisten, serio goazela, eta edo zer gauza aituko pres gaudela, ingo dugu inork esperezuna. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos. Alderdi Popularra zegoen orduan agintean Espainian, Aznar presidente zela. Yo respaldo esas decisiones, porque creo que están bien fundamentadas y bien motivadas. 2000 eta 2001 oso gogorrak izan ziren, batetik etaren atentatuaren aldetik, baita ere jazarpenaren aldetik. El dolor era tremendo, porque ETA mataba y mataba mucho, mataba niños, mataba mayores, mataba ancianos. ETA había matado periodistas. Egunkaria itxi eta hurrengo egunean egunero kaleratu zuten langileek, berehala saldu ziren 50.000 aleak. Los 8 de la mañana por ahí. Jendeak eskatu du gehiago eta agortuta dagoia, agortu da. Otsailaren 22an milaka pertsona elkartu ziren Donostian egunkariaren itxiera salatzeko. Eta handik 3 egunera, aske utzi bezain laster, torturak salatu zituen atxilotuetako batek, Martxelo Otamendik. Trato krudela izan da eta gizalege guztietatik kanpokoa. Epaitegietan makina bat buelta eman ondoren, 2014an itxi zen egunkaria kasua. Absoluzioa eman zuen Auzitegi Nazionalak. Y de ahí que hubo un poco, digamos, de sentimiento de que aquello había sido un exceso desde el principio. Euskaldunon egunkaria 1980ko abenduaren 6an atera zen estrainekoz. Euskara hutsean egindako egunkari bakarra izan zen 2003ko otsailaren 20 arte. Gaur, 20 urte. Galdera da, nola itxiliteke frogari gabe egunkari bat. Eta inork ez du horren erantzukizunik hartzen. Hortxe, Torrealdairen gogoeta, ura ere joan zitzaigun. Egun haietan gertatutakoa, Gezurra ari du liburuan bildu zuen Lorea Agirrek, eta beste liburu bat ere bada, gaur justu aurkeztuko dena, egunero behar genuen Imanol Muruak egunkariako kazetaria izandakoak, berriako izandakoak, idatzitakoa, eta hain zuzen ere, eguneroren gainean, ari da bera, badakizuelako egunero izan zela, langileek eurek egunkariaren itxierari eman zioten erantzuna, ze egunkaria izenez ez, baina
baina urrengo egunean egunkaria atera zen, eta hori ere ospatu beharrekoa dela iritzi dio kilometroakek. Badakizue urte batzuk badirela, festari eta itxura aldatu nahi diotela, bestelako lan hildo batzuk ere lantzen dituztela, eta horregatik aurten oreretan, kilometroaken antolaketaren ardura izango duen ikastolan, erabaki dute aste honetan gertaera guztiek gogoratu behar dituztela, eta ez nolanahi gainera. Eta horietaz hitz egiteko gurekin daukagu Aizea Saez de Egilaz. Aizea, arratsaldeon. Eixo, arratsaldeon. Zer moduz ongi? Ongi, bai. Bai, esan dut nik, Imanol Muruaren liburua, besteak beste, gaur bertan aurkeztuko duzue oreretan, ze horrekin batera hasiko duzue, ekitaliz betetako astebete, ezta? Hoixe, bai, zuk esan bezala, astebeteko programa da prestatu duguna, eta liburu horren aurkezpenak irekiko dugure egitaraua. Zuk ongi adierazi bezala, ez eta Imanol beak hitzaurrean dion bezala, edabide baten itxierari ez, beste edabide batekin erantzun zitzaion, kasu hortan egunero ale berezi horrekin, eta berak liburu horretan egiten du bere bizipenetatik, ez, prozesu horren eta bilakaera ale berezi horren bilakaeraren kontaketa, eta horren aurkezpena izango da gaur arratsaldean, bai. Hori da, zuzenean, egilearekin berarekin entzun ahal izango dira, eguneroren gainekoak, baina egunero duela 20 urte atera bazen, bihar egun oro aterako da, ez? Eta hitz joku soil bat dirudi, baina hori baino gehiago ere bada. Hori baino gehiago da, bai. Esan duten bezala, ez? Aste guztian hainbat ekintza egongo dira, izan liburua, dokumentala, musika, baina, aste arteko, biharko egun horrek badu bere zentzua, bere sentimendua, eta, ez? Bere historiatxua, bai, ez? Ni euskarako irakaslia nazen aldetik, aurten lanketa berezi bat egin dugu, gure ikasle dien hoiekin, ez? Transmisio lan hoi egitea, denoi dagokigu, eta, nola ez, egunkariaren, itxiraren, berriaren, sorreraren, eta gure euskal komunikabidea, nola gerturatu, ez? Gure gaztiak. Gure gazte horiek jarri ditugu kazetari lanetan hasieratik bukaerara. Martin Ugaldea juteko aukera izan genuen abenduan, bertan kazetariak egiten duten lanak kontatu ziguten, eta ikasleek beraiek ikusi zuten ez, nola zen prozesu hori ez. Albiste bat, iritzi bat, zerbait kontatu beharretik egunkari bat fisikoan eukitzeraino ez. Eta esan bezala hasieratik bukaerara, pasaden astian errotatibara joan ginelako, eta egun ororen... Primizian daukagu, primizian. Primizia. Egun ororen ale hau ikusi genulako nola ordenagailu batetik ateratzen zen ez, azkar eta bixi horri txuri batetik nola bihurtzen zen horria, ikasleek beraiek egindako testuak dielako ordi joazenak. Eta bertan bizitu genuna, ikasleak emozioz, saltoka, karraxika ez, azkenian, beraien lanak dielako hor jungo dienak, eta zuk esan bezala, berriakin batera ez, duela 20 urte, egunero juntzen bezala, bihar egun oro jungo da, gure ikasleen lanekin, eta erakutsia zoendik ere hor gaudela, eta hoxe. Aipatu behar da, ez da, Euskal Herri erdia, edo bintzat osorik iaia samindu zuen albisteak, baina baita horeretan, eta berezik zuen ikastola ere, ze atxilotuetako bat, hain zuzen ere ikastolako lehendakaria zen, ez da, beraz, gertutik harrapatu zizuen albisteak. Azkenean pixka batez, aste hau, antolatzearen arrazoiak edo hainbat dira, ez? Noski kilometroak antolatzea gure ikastolantzako erronka dela, eta hainbat helburu izan ditzakela, izan ekonomikoa, izan barne lanketarako denborarako gure harremana sendotzeko, baina, hitz nagusian ikuste aitortzatik, ez? Eta zuk aipatu bezala, duela 20 urte atxilotutako bat gure garai hortan, gure lehendakaria zena zen, eta nola ez, gure herria ere kolpatua izan zela, ez? Eta horren aurrian, herritarrak ez, aurrea jarraitu eta antolatzeko, eta euskeraz, ez, bizitzeko gogo eta ilusio horrekin nola egin zuten aurre, pixkat aste honek zentzua hortik du. Aitortza bat, garai hortan borrokatu eta oraindik ere
borrokan jarraitzen duten guztioi. Bai, leloa ere alaxe aukeratu duzue, ez da, herri hola, eta hor erdigunean jarri nahi dituzue, hain zuzen ere komunitatea, euskara eta errelatoaren bidezko aitortza, ez? Eta orduan, leloarekin bat, aste guztiko egitarau bat, aipatu dugu, gaur eguneroren aurkezpena, bihar egunoro, eta asteazkenean dokumentala ikusteko aukera. Dokumentalaren txanda izango da, bai. Dokumentala orain dela 2 urte argitaratutakoa da esango nuke, Samara Belte eta Josu Martinezen paperezko egoak dokumentala bertan, itxieraren zergati baten bila, ibiltzen dira dokumentalian zer, bertan parte hartu edo, atxilotuak eta izan zien jendeekin hitz eginez, eta dokumentalaren amaieran solasaldi bat izango da egunkariaren inguruan edo bildu zienekin, eta aukera interesgarria, lehenengo pertsonen edo bizitzu zuten horien gandik, xetasunak eta zapore gazi gozoko mezuak entzuteko. Hori da, gaur 20 urtez itxi zuten egunkaria, bihar 20 urtez abiatu zen egunero, eta gero ekainean ospatuko dugu 20 urte badirela berriak lekukoa hartu ziola egunkariari, eta zuzen ere egunkaria eta berriaren arteko tarte horri zuek artearen bidez ere erreparatu diozue, ze ostegunean hain zuzen ere egunkariatik berrira itzulia artistikoa izango duzue. Hoxe, bai. Aukeratu ditugu 3 disiplina eta 3 taberna, ez? Eta bertan, noski, egunkaria eta berria ardatz hartuta, arratsalde pasa polita. Hor pentsatu dena, izan da alde batetik taberna bakoitzean, ordu erdiko saiotxua eskainiko dute artista, kazetari, musikari eta ilustratzaile batzuk, eta aldatzen, mugitzen joango dira, herritarrek denak entzuteko edo ikusteko aukera izan dezaten. Izango ditugu garai hortan egunkarian lanian aizien Asun Ertzibengoa edo Arantxa Iraola, herritarrak dienak, garaiko oroitzapenak eta sentimenduak eta kontatuz, eta Arkaitz Minerrek lagunduko die biolinakin, behaien kontaketa horretan. Beste txoko batian Jose Mari Karrere ipuin kontalaria arituko da, egunkariak eta zuk esan duzela, ze eragin izan zuen ez bakarrik langileengan edo bertan zeudenengan, baizik eta euskal herritar guztiengan, ez? Eta Ibai Maritxelar ilustratzaileak egingo du ipuin kontaketa horren momentuko marrazkia, eta azken txokuan edo musikari eskaini zaio, musikaren bidez ere egunkariara, berriara gerturatzeko. Hori, eta ostiralean azkeneko puntua kantu bat gararen emanaldiarekin emango diozue, ez da, Jon Maiaren ikuskizun horrekin. Aipatu dugu gaur urte hurren borobila dela, 20 urte direlako egunkaria itxi zutela, baina zuen ikastolak ere urte muga borobila du aurten, ez, 60garrena, eta nolabaiteko lana ere egingo zen, ez, jakinda horeretak eta ospea ere alakoxea duelako, baina horereta euskalduntzen ikastolak ere makina bat lan egingo zuelako, ez da. Hori da, lehen aipatu dudan aitortza ere, hortik dijoa, ez? Nor pentsatuko luke, ez? Duela 60 urte, hola eskutuan eta baliabide gutxikin hasitako eta hor gutxikin hasitako ibilbide batek, ze dimensio hartuko luken eta nola eragindun baita ere, Errenteriako paisaian, ez? Holako ideia zoro batzuk izango ziren garai hartan, ez? Euskal Herri, Euskaldun bat abestentzun jende horri esker, gaur egun gaude gu hemen, ez? Zutani, euskeraz hitz egiten, aurreko gonbidatuak bezala, ez? Euskeraz sortzen eta gozatzen, ez? Eta nik uste pixka bat hortik dijoala, 60 urte asko dira, mendik aurre ere asko geldituko zaizkigu, baina, ez bakarrik noski ikastola, ez? Guri dagokigunez ikastola oinarri hartuta, baina, hemen gaude, hainbat herri ekimen oraindik ere, ez? Martxan daudelako eta herri hau euskalduntzen dena artean aigealako. Eta pozten garela, urriraino itxaron gabe ere, urtean zehar kilometroaken berri izatea. Eskerrik asko aizea eta ongi joan dadia aste guztia. Mi esker, atxaldeon. Eutxi horri. Eta lehen esan dizuegu, ez da, liburua dela, gertatutakoaz jakiteko modu bat, baina zorionez eta aizeak ere aipatu ditu ale batzuk, hainbat dokumental ere badaude, sarean eta ikusgai ditugunak. Esaterako, egunkaria 10 urte geroago, gaur irekiko ditu ateak, egunkaria 15 urte, eta paperezko
Afrikako hegoak. Egunkaria, 10 urte geroago, ETBk estreinatu eta Maite Ibañezek zuzendutakoa da, eta EITB Naieranen dago ikusgai, tartean Luis Maria Anson eta beste hainbaten iritziak ere bilduz. Egunkariaren sorreraren gainekoa da, gaur irekiko ditu ateak lana, Eriz Zapirainek zuzendutakoa, eta hau Argia multimediaren kanalean duzue ikusgai. Itxieraren 15. urteurrenaren arira, Irati Sarasuak zuzendutakoa ere Naieranean duzue, eta azkena, paperezko hegoak, tentazioak egindakoak, Sisiforen paperak izeneko antzeslan ederrean landu zen gaia aurrena, eta gero ikusentzuneko hau osatu zuten, hau ere Naieranen topatuko duzue. Jende gehiago, sail gehiago, gehigarri gehiago, bueno. Eta izan zen, oso tresna baliagarria informatzeko. Egia da gero euskararen bilakaran eta garapenean ere lan handia itzula, eragin handia izan duela eta izan zuela, baina berezek izan informatzeko tresna bat Euskal Herrian, Euskal kanpo gertatzen zena. Juan del Olmo Auzitegi Nazionaleko epaileak agindu du operazioa. Goizaldean hasi da, aldi berean hegoaldeko 4 lurraldeetan, eta 300 Guardia Zibilek hartu dute parte. Egunkariko hainbat arduradunen etxe bizitzetara eta egunkariaren egoitzetara joan dira Guardia Zibilak. Hortxe, gaurko egunez, makina bat kontatu zituztela, ez ziren haiek ipuinak, ez da, baina kontua, gezurraren ere sinonimo erabili izaten da euskeraz, eta ondoreko bidatuak, ez da gezurrak kontatzen dituen, eta gezurrak baldin badira, hau txikiarekin kontatuko ditu, ze azkenen fantasiazko mundu bat eraikitzea eta sortzea izaten da bere lana, eta horretarako baldin badabintzat, aitzakia badu eta baimenare emango diogu alakoak asmatzeko Iñaki Carretero Arratsaldeon. Ze kontua eta ipuina ez dira beti berdinak, zuenak dira ipuinak. Ipuinak, ipuinak kontuak dira, kontuak ipuinak dira, eta da, gertatzen dena, entzutea. Entzutea? Bai. Ze garrantzitsua entzutea? Eta ze gutxi entzuten den. Hori da, aipatu behar nizun, ze askotan badirudik gizarte honetan gainera, alik eta gehien hitz egin, iruditzen zaigula garrantzitsua garela edo, baina batzutan ze garrantzitsua den ondokari entzutea, eta zer esan nahi digun, hori jasotzea. Entzutea arriskutsua da. Entzuten duena pentsatu egiten du, eta burua martxan jartzen dut. Horrexegatik batzutan ez duten nahi entzutia gauza jendea. Hori arriskutsua da, Orduan zure emanaldietara doanak, orduan arrisku hori onartzen du, erosten du arrisku hori. Bai, eta gainera esan diate, oin dela urte deixente ikusitako, nire ganetorri dena entzutea nire historiak esan diate, zure historiak entzuterakoan, gero nire buruan martxan jarri da, eta nik asmatzen hasi naiz, ez? Eta hori da zuretzat saririk obrena. Bai, hori da niretzako saririk obrena. Hori diruarekin ordaintzerik ez dago, Iñaki. Ze dirua zari garela, aipatu behar dazuk, 25 urte dituzula ja honezkero lanbide honetan, eta gainera lanbide honetaz bizitzen. Bai, bizitzen, ez da erraixa. Rokeroak esan dezake, rokak ez duela dirurik ematen, ez? Dirurik ez ematen, baina bizitzea badakazu bizitzea. Diru gutxiagorekin ere. Eta gustora, bai, oso polita izaten da, ez? Oin 25 urte pasa dira eta ikusten duzu, ez? Egindako lana. De repente, zuen saiotara ekartzen dute, zuen aurrak izandako horien semek eta alabak entzutia. Bai, eta ezak gainen esaten dute, nahi dut, ojala ipuin hori kontatzean ere semea den alaba hori kontatzeko, hori entzuteko, ez? Eta horrek esaten badute, horrek esan nahi du, pertsona horrei zure historiara gina indiola. Eta inbeste urteren ostean, oraindik ere gogoan baldin badute, ez da bat ere seinale txarra, ez da. Polita izaten da zeten dizutenean ez zara, ez aldatu, eta zaten bueno, betarrekoak bai. Hori izaten dira gezur txikiak, hori guri esaten digutenean, betzareta asko aldatu, horiek ez dakit banik, baina, horiek ere. Kontua da, hori, zun hasi nola hasi zinean, ze badakit familian, tradizioa ere bazara, ze osaba ere ala xibiltzen zan, herriz herri. Ez, osaba, ez, tradizio ez da, nik asko entzun ditut historiak, asko gustatu zait entzutia jendeari, bai, eta normalean
Ni Orion jaio nintzen, eta han sare josten zituzten akan zirenien hitzaiten zuten, eta ni beti belarria pres neuzkan, entzuteko ze gauzak, ze kontatzen zituzten, eta gero ni barrun sartzeko. Orduan herriari errepasoa bakarrik ez, bestelako kontuak ere izaten zituzten, ospea alaxe dute, ez da, baina eske hori da kontakizuna, gertatzen dena kontatzia. Hori da, galdu dena. Euskal apainduta? Karo, ni azkenean lanbidea dut ez, baina kontalario berena da, etxean dakagun aitona, amona, aita, ama, ez dakit nola esan ez, nik askotan esaten dut hau. Nik ipuinak kontatzen ditut, eta jendeak ezagutzen ditu edo horrek, ez dakit nongo ipuinak, baina ez dakite, nola ezagutu ziren bere gurasok. Bai, eta gaur egun gainera... Hori, ipuin bada. Eta gaur egun gainera, Iñaki, pantaiari begira ematen dugu eguna, txikiek ere bai, ber baino denbora gehiago ematen dute pantaiari begira. Eta pantaia kontrolatuta dago. Bai. Ematen digute, beak nahi dutena, gu ikusteko. Eta gu pesatzen dugu, burua martxan dagoela, baina keba, gure behatza dago martxan. Ipuinekin ez, zoitz egiten azten zarenean, ahotza, aurpegia, mugimendua, zure egia, zure barruko zeak, krinak eta hautik ateratzen den lurrin horrek lastantzen zaituenean, derpente historia zuria egiten da. Eta zuria egiten daren jolasten hasten zara. Hori ordezkatuko duen pantaiarik ez dagoela. Ez. Eta gainera pantaian batzutan efektoak eta lakoak edo iruditzen zaigu ikusgarria behar duela, baina orain akordatzen ari naiz gure batxo txikiak esate baterako YouTubeen gustokoen ikusten duna da Benito Otsoarena letek eta egin zuten antzezpen bat bazen, ez? Txanogorritxurena, eta gua ikusten dute gustora eta pentsarek ere zenbat urte izango dituen, ez? Horrek esan nahi du, klasikoek oraindik bizirauteko modurik badutela, ez? Urtek eta urte daramate eta ez dira hilko. Arazoa da orain batzutan, hau nire pentsamentua da, baina hil nahi dute historio zaharrak. Ezke igual matxista da, ezke igual... Bueno, hoi da zu nola ikusten dezun, agian zu matxista zara. Jasotzen duenaren begietan edo belarrietan dagoela. Eta hau askotan gertatzen da, lehen ipuinak helduei kontatzen zitzaien. Eta aurra egoten zen inguruan, eta belarri tente, ikasternean esaten denak, ropa kolgada, eta txikia ziten zuten, begiratu. Eta zu nahi eta usten zenun. Azkenien bizitza zen ez, eta galdu nahiz pixkat, nondik ni joala. Azkenean jasotzen duenak, ez? Ari ginen, gaur egun egia dela, berreraiki edo egin nahi direla ipuin asko pentsatuta ikutu matxista, arrazista eta alakoak ditu. Aurrari kontatzen diozu historia, eta gurasok. Eske honek, historia honek kontatzen du ez. Historia horrek kontatzen du gauza bat, eta zuk ikusi duzu helduen begitik. Baina aurrak ikusten du beste ikuspuntutik. Ikusten du bere ikuspuntutik eta bere irudimen ikuspuntutik edo bere referentziakin. Askotan, ikusten zaizkit askotan kontatzea ipuinak non agertzen den, jendia hiltzen dela eta animalik hiltzen direla, eta bar. Ze ipuinik ez dute zoriontsu bat behar? Ez. Bizitza bera bezalakoak izan behar dute ipuinak. Bizitza bera, eta karo, igual eriotza badago eta helduk, latza da aurrentzako. Ez, aurrak eriotza ikusten du bere formaz. Eta aurrak ulertzen du bere forma, txikitatik badaki zer den hori, eta gaina ipuinak kontatzen badezu ondo. Hau da, ondo esaten dut, ez dezula asko zuzentzen, usten diozu irudimenari martxan jartzea burua, eta ipuin hori entzuten duenean aurrak egiten duena da aurrak jaso esperientzia bat. Agian beste formaz jasoko luken esperientzi bat, baina ipuinen bidez bizi izan du. Eta zerbait gertatzen denean horren ingurukua bere gorputzera ulertuko du. Eta errexago eramango ditu gauzak aurrera. Ikusten zaizu, aurren buruan badakizula, zer dagoen edo susmoa baduzula. Asko guztan ez eskita. Baina errexa ere ez da, aurren buruan sartzea. Helduok ere batzutan zailtasuna izaten dugu gure buruan zer dagoen azaltzeko, eta txikiek batzutan zailtasun gehiago. Aurrek ez dakate filtrorik. Orduan, aspertzen badira, aspertzen dira. Eta kontatzen badio ipuin bat, non bea konturatzen da moralista dela, edo aiatu nahi dezula zerbait erakustea. Malo. Aurra aspertu iten da, edola gelditzen da, eta zaten du, aguantatu beharra dakat, guraso kaun daudelako, ez? Ni askotan ipuina kontatzen ditudanean, askotan esaten du, asko gustatzen zei, igual muki bat ateratzea eta zatia. Non utzi behar da? Eta gurasok hola gelditzen dira, lurtazur, eta ni esaten dut, kamisetan, eta aurrek egiten dute. Behingoz, eta gero bugatzen ez behin guraso bat etorri izan, eta nola erakusten diozu hori, eta ez nago hori erakusten. Ipuina eta tontakeri horrek erakusten dion aurrari da, hori egiten badezu, mundua ez da erortzen. Eta hori egiten dezu, eta hau pixkanaka ikasten joaten da, eta ikastea da. Aurrak badaki utzin behar dula beste toki baten, baina nola egiten badu, ez da zer gertatzen. Eta batzuetan bokadio garbitzea horrela,
gozada bada. Ba, bai, eta denok egin dugu segure. Hori da, eta ipuinak hori ematen dute ipuinek, ez? Aukera, imaginaziera aukera ematen diote. Bai, behin goatzen naiz Tartaloren ipuina asko gustatzen zaidala Tartalo, eta nik kontzatzen dut entzun nuen bezala, osea, Martinek mozten du behatza, eta amon bateko tatu zian, zer asko laban batekin, osea, krak, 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 krak. Eta gura sokola egiten dute, baina aurrek zikusten edi horretan. Zerbait egin behar dula bere burua salbatzeko, eta ez da zer gertatzen, ez dute ikusten mosketa hori. Ikusten dute, bueno, norbait jun behar da Tartaloren bila. Tartalorekin hitz egitea. Zer, gaiztua da aurrak eta neskak eta mutia jaten dituzte. Jate dute Tartalok. Eta zen jungo da, ta Martin, eta errepente aur batek esan zuen, Martinez, nire izena Martin da, ni ez naiz jungo. Karo, arek pentsatuzun berak izan nazinula. Sentitu zuen ipuina berea bezala. Hau da kontalarien grina bat, ez, kausa importante bat. Eta bukaera, dana konpontzen denean nola egin zuen. Arek lasaitua, ez pentsatuzun, ederraz libratu nahi zeurantxe, ez daukat Tartaloren gana joan beharrik. Azkenean lanbidea da, baina ojala etxeetan kontatzea eta hitz egitea. Ze hori bada tradizio bat eta ohitura bat galtzen ari garena, ez? Eta gaur egun gainera, batzutan, bakizun, podcastak eta lakoak daude, eta tira, podcast bat jarriko diot, ahots horrek makinak konta dizaiola ipuina, eta harta libratu nahi. Hor dago gakoa, ez? Zergatik galtzen ari da, zergatik dakagu beldurra gure esperientzia kontatzeari. Ipuina norberak ere sortu dezakela. Zuk aldarrikatzen dituzu klasikoek bizirauteko badautela, baina gero norberak ere asma dezake ipuin bat eta beretik abiatuta ipuin hori asmatu. Ipuin bada, ze gertatu zaizun arratzaldean kontatzea zure txikiari. Hitz egitea, entzutea, aldamenen egotea, edo zure heldu bati, ni txiki esaten dez asko gustatzen zaizkit aurrentzako aurrei kontatzea, ez? Bueno, batzuetan pentsatzen dute aurrei kontatzea ez dela oso ospeko gauza, nahi asko gauzen ez ezkita, eta nerabei. Nerabei kontatzen dizkiozu historiak eta agertzen dira eta ipuinak. Eta derrepente azten zea berbetan, eta usten diozu bere burua martxan jartzen, eta nerabei aurpegi aldatzen zaio. Ipuina dela esan gabe, ez? Bai, oin dela gutxi DBH-ko eskola baten, eta ama kontratatu ninduna ezaguna zan, eta esan du txikiak eta, tipo, arrarua sartu zen, bere historia kontatu zituen, eta gu pensatzen jarri ginen, eta hori esan zuen tani, jazta. Pues ondo deskibatu zitzula. Ze kontu eta kantu aritzen zarazuk, ze kantuek ere kontutik asko dute, eta horiek ere batzutan galtzen ari garela, ez, gure kantutegia. Ze importantea da, hankagorri bat dakazuen enfrenten hitz egitea, aurpegia mugitzea, lehenengo historiak dira, musika sartzea, erritmoa, goi Juan Cruzik erabidek esaten du, bere liburuetan, erritmoa jarraitzea, abestea, penagarria da, azken saioetan igual, Euskal Herriko tradizioarezko abesti bat, Xoxua galdu du begia, ez dakite? Ez dakite. Eta abesti horrek darama gure bizitzan urtek eta dazka, nola da, strukturak finkok erakusteko, ez dakit segatik galtzen ari dira edo lagun batek erakutzitakoa, ez? Honek eta honek, bazkaitarrak zituzten, honek honi zer esan, gonbidatzeko bau dau, hortze dituko eta lau. Baitek erakuzitea dena esan zen, ze polita, psikomotrizitatea, logopedia, honek eta honek bazkaitarrak zituzten, zetak kontatzea, mugitzea eta Lekok ere bazekitela zerbait. Hombre, dan asmatuta dago. Dan asmatuta dago. Begi bistakoa da, zuri ikusi besterik ez dago, ze ilusioarekin hitz egiten duzun. Eta orduan pentsatzekoa da, halako ilusioarekin hitz egiten baduzu, ipuinak oraindik ilusioa handiagoz kontatuko dituzula. Eta hau bakizu zer dan, behin etorrita tentazio ere bai, bakarren kontatu beharko diguzu baina. Bueno, motz bat, azkena kontatu nuna, hori, mutil bat, bere etxean sartzen dela, eta amari esaten dio. Egunon ama, eta amak, horrela jartzen dio behatza, eta esaten dio, oinez, Bernardo. Eta Bernardo isilu zan. Eta orduan, aitaren gana joan zen, eta aita antzegoen gauza bat egiten, eta esan zion, egunon aita? Eta aitak bakizu zer egin zion. Behatza hola jarri, eta oinez, Bernardo. Eta Bernardo aspertuta, kalera joan zen. Eta kalean zegoenian, etxean sartu, eta ama, kalean, monstru bat ikusi dut. Eta amak egin zion kaso? Keba, amak atzeraka begiratu zuen? Keba, amak bakarrik behatza hola jarri, eta oainez, Bernardo. Eta Bernardo esan zion, pentsatu, amak kaso ez ditegin, mostroren gana joan zen, eta joan zain mostroren gana, eta kanpon, haupa mostro, eta mostroak esan zion, haupa. Eta mostroak begiratu zuen Bernardo, irifarra jarri zion, eta Bernardo jan zuen.
Eta Mostrok esan zuen, Bernardo goxo baldin badago, aita eta ama goxo dago, eta orduan joan zian amaren gana, eta han zegoen ama, zerbait egiten, pareta margotzen ez dakit, eta Mostrok egin zion. Eta amak begiratu zuen? Keba, ama behatzakola jarri zuen eta esan zion. Orain ez, Bernardo! Eta Mostrok, nien ez, Bernardo! Baina, bazpare aitatxoren gana joan zen, eta aitatxoan zegoen irakurtzen egunkarila eta koska egin zion hankan. Mina egiteko, eta aitak egunkari utzi zuen? Keba, bakarrik esan zion Mostrori. Orain ez, Bernardo! Eta amak, Bernardo, joan zaitez zoera! Zea, mesa de notxen utzi dizut baso bat esne dateko. Eta Mostruak, bueno, hori baino lehen barkatu, hasan zuen, afaltzera! Eta Mostruak jan zuen Bernardoren afaria, ikusi zituen Bernardoren gustoko telebistako saioak, eta baita ere komik batzuk irakurri, eta amak, oin bai, ohera, baso bat esne dakazu, baso de mesa de notxen, eta juntzen, hartxatxoarekin, ohean sartu zen, hartxartola forte hartu zuen, eta esan zuen, emakumeari zerbait, esan behar dietxe txoko handeri, eta ama juntzitza jonian esan zion, Bernardo, eta Mostrok esan zen, ni naiz Bernardo, ni naiz monstru bat Bernardo jandu dana! Eta amak zerbait esan zion, begiratu zuen Bernardo, bakarrik behatza hola jarri zen, eta esan zion, orain ez Bernardo, itzari zuen argia, toin arte dakate monstru bat da. Ez enteratu. Hortxe, irakasgai ateratzeko moduan, orain ez, Bernardo. Irakasgai edo, bakoitzak ikusten du, nahi den bezala. Ze batzutan egia da, tematzen garela ere hortan ez da inaki, ipuinen guztiek behar dutela irakasgai bat. Eta zuk diozu ez ez. Ez. Bakoitzak jartzen du nahi duen ikasgaia edo, bai? Osa, historia hau aurrek entzuten dute eta ikusten dute bere. Oso, hau historia, bueno, ikusten ari naiz irudiak eta David Makitena, eta oso sarra da, larogikoak edo zakit handik esangoa. Baina aurrek ikusten dute ari, nuztetu dutenean, joine gertatzen zain mobilekin gurasoekin. Claro, hori xebera. Eta gurasoek etortzen da, pixka latza da, ez, agian zuretzako latza da. Ja. Aurrak beste formaz ikusten. Claro, haiek ez. Lehen esan duzuna, begietara begiratu ez, eta begi horiek irakurtzen ere, asmatu behar dela. Ikusten, gure entzun ipuinak eta zure burun, agian zure poliziak dira eta ez aurrenak. Hori da, han hemen ibiltzen zara, 25 urtetan makina bat plaza ezagutuko zenituen. Bai. Plaza zailak aldira, Euskal Herrikoak? Ez. Bueno, ez dira zailak. Oain pixkat aldatzen ari dira, ez? Lehen usten ziguten pixkat aragoak jartzen, talde txikik ez dakiz ero eta dute talde haundik eta hori askotan zate hori antzerkia da. Nik ipuina kontatzerakoan entzuten duena nire historiak nire lurrinak usain du behar du. Bai? Osea, hurbiltasun osko gauza bada. Ez dira zailak. Zure borroka gainera hori da, aldarrikatzea ipuin kontalariak ez dula aktore izan behar. Ni ez naiz aktoria, ni naiz ipuina kontatzen ni. Ni ez naiz jartzen beste paperian, gainera ez dakit. Osea, saiatzen direnean egin paper, ez ni naiz ni, eta nigo olakoan ez da hola kontatzen dut, eta badakat izatea suabegua, gogorragua, latzagua edo xumia, baino ni naiz. Eta ni naiz, bai. Bai, ze horra aipatu behar dugu, zuk zer horrek esan duzu, Orion, saregileekin ikasi zenuela, haiei entzundakoekin, baina urte batzuk badira. Bakizema gauza kontatzen zituzten? Pentsatzen dut, makina bat. Bakizu ze polita den trenian sartu Donostira eta han belarria jartzia da. Ni sartzen naiz, elkarrizketetan, Bai. Beste bide gustatzen zaigu, eta gero imaginatu, bidat, auta kontatu guztien, baina sartu ez. Zuk denen hori Orion entzuten zenitu nahi, baina ja urte batzuk badira, Araban ere bazaudela, eta beste borroka batzutan sartuta ere bai, herri txikietan eta ere kultur mugimendua egoteko, jakin badakigu ez da. Bazine jaialdi bereziak ere antolatu izan dituzula, landa giroan, eta ez, beti ere, zure barruko grina hori nola asebete, Azkenean, kultura da, eta penagarria da, 3.000 urtetan edo 4.000 urtetan edo 10.000 urtetan iraundu duna, derrepente 30 urtetan galtzea. Edo liburu baten jartzea. Eta igual liburuak nik asko zain zeskit, baina liburu baten batzutan nintzako dira, hilkutxak hantzartzen da, eta jazta. Ez, handago, eta behitu, badakazu ikustea, eskela, pixkat errezatu, eta ni pena ematen ditu horrexegatik, eta ikusten dut landare muetan oraindi kultura gari bateko kultur zarra dagola, eta badakagula berreskuratzea, eta kultura gabe herri txikiak hildiko dira. Begira, bada borroka ona, kulturaren bidez hori ere lortzea, eta bitartean zuk segiko duzula kontalari edo historietero
Historiotero, bai, kontalaria historiotero, bai. Alaxe, ez da, aritzen zara, eta zure berri nahi duenak, sarean eta ere topatuko du, eta herri joateko prest, eta borrokarako prest daudela. Bai, entzun behar da, kontatu behar da, eta ez dugu gorde behar gertatzen zaiguna. Bala izan da dia, beste 25 urtean edo dana dalako. Zenbat urte, jubilatuta. Bai, baina lehen esan duzu, aitonek eta belaunaldien artekoek, eta orduan behin aitonduta ere, ipuin kontatu, ja trebatuta nola egongo zaren. Eta aitonak askarrabiaz izango, ez hori esaten diatearriko txikiek, bai, izango nez, eta gustora. Eta gustora, ez da? Bai. Hoxe baietz, gora kaskarrabiaz. Eskerrik asko Iñaki, bitxi horri, eta gure ikuslek badakizue bihar, gu ere ipuina kontatzen edo gertatzen dana kontatzen edo alentzen garela, eta bihar ere hementsi izango garela, beraz ordura arte txintxe bilin, izan.